duzu ez da? Aha, ba, gaur, ibilbidean ikusten ditugu osoak eta fruituak jaso egingo ditugu, ados? Barrengorria kontxoak kurrak ta gaztainak, dira garai honetan oparo ta bikainak, paseo bat egin eta gero, saskira bete bueltatzen gara bero. Hortzadarra ostoetan irudikatua, orbelaren gainean dabil basakatua, egazteak badoa zailaupena, horrelakoa baita gure udazkena. Arkumeak jaiotzen dira baserrietan, ordua aldatzen da gure ordularietan, gau luzeagotan amestera, baizoragarria gure udazkena, baizoragarria gure udazkena. Martin Berto, bai, primera! Eta gaur, entzeratu naiz, udazkena arantzen zabiltzatela, ez da? Maite? Ala, bai. Udazkenarekin guk badugu, largabiztako nola erakutsi ziguna beste da zoragarria. Ea ezagutzen duzuen! Atea jotzen dio oso ongi. Ez du jatekorik eta botzak dago, ez du kubik janaririk ere ez. Atea jotzen dio eta zutza galdu. Pirata bat irrizaingo sailean, festa ez da urrun hurbildenean, lagun hitzak eta inurriak, lagun ume bihurriak. Martin Bertso, Martin Berlagunentzat, Martin Bertso, eguzkia banderatzat, herrimen ostadarra, irudimena, irribarrez lortu, oidu lortu ezin dena. Perfila ez daukatu zena nik, Asperturik nago, hau narraskeria, paperez leporaino, zipristinez beterik. Asperturik nago, hau narraskeria, sekulako kiratxa, mereziote dut nik.
Irrizpinez beteri asperturik nago, hau narraskeria. Sekulako kiratxa mereziote dut